Esaten ari nintzen, hainbeste kargu garrantzitsu potolo izan dituzu. Pentsatzen duzu ere imagino bat burua uste eta izango zenituela. Familian eta etxean eta zer esan izan dizute horren inguruan, Bingen? Hori nahiago nuke etxekoei kontatzea. Ez zaie gustatzen nik honetaz hitz egitea eta baimena ematen badiazue, ez dut honetaz. Bada ez bada, bale. Orduan, etxekoek ez dakit, baina hitz egin dezatela zure familiako. Haupa Bingen, guk ere parte hartu nahi dugu gaur gaueko saio honetan. Hemen gaude Bilbon, bitxikilak, baina anai guztien partetik. Badakigu bizitza gogorra izan dezula, guk ere bai, ama goiz izitzaigun. Hernanitik Bilbora etorri ginen goiz, baina oso lan ona egin duzu, eta oso harro sentitzen gara egin dezunarekin. Asko maite zaitugu, musu asko. Luisma eta Ander, zure anaia gazteak. Gu bost anaia gera, Luisma eta Ander dira, laugarrena eta bosgarrena. Nik 18 urte nituen amailtzanean, Luismak eta Anderrek 9 eta 10. Eta gure etxean gazteenek oso modu gogorrean bizi izan zuten ura, eta oso modu gogorrean bizi dute oraindik. Eta Unkigarria ez da oraindik ere, gauza horiekin akordatuta. Esan dezakegu ja lasai egon zaitezkera, ze familien, bideoen fasea ja pasada, hartu lasai. Ja, bukatu dira familian, da? Edo ez, ze familia bai, baina Bingenek etxekoak ere ipatu ditu, etxekoi itzaiela etxeko kontuei buruz eta aritzea gustatzen. Edo igual bai, Nik esango nuke aitak zerbait erakutsi badigu, izan dela alde batetik beti gure artean eta lagunekin eta euskaraz egiten, eta beste alde batetik nahiz eta idea politiko igual desberdinak izan ditugun, hartzen guazen enean, beti erakutsi dugu oso toleranteak eta koherenteak izaten gure ideekin eta. Bai, eta alditugun nenean ondo defendatzen. Eta gero nik nahi dut esan, aitak gauza asko egin ditula guregatik, no? Aita guztiek bezala, baina nik gehien eskertzen detenetariko bat da ia 18 urteak arte, nire gelara etortzen zela esnatzera, laranja zumbarekin, eta, horrela esnatzea gozada bat izan dela beti. Maite zaitugu, aita. Musu asko. Bingen, eta horren aurrean ze esango du batek, ezta? Zure bi seme alaba, zarrena falta da? Zarrena falta. Oso krespari naiz, ezta? Nahi tokatzen ditzaiten, baina emozionatuta nago. Zure, bai. Laranja zumoakin esnatzen zenun goizero. Bai, da bere aldamenean entzaten nintzen. Bai. Ze superra, aita.